ematen duena baino errazagoa da. Nik ahoa bizi euskaraz egingo dut. Bale, nik belarriak prest. Probatuko dugu Euskal Herria osoan? Euskaraldia. 11 egun euskaraz ahal den guztietan. Batu egingo gaitu. Hartu kontrola. Aukeratu. Kaixo, Amaia naiz. Familiako mediku egoiarra eta euskaraldian aho bizi izango naiz. Kaixo, Idoia Briones naiz. Lehen mailako harretako emagina eta euskaraldean belarri prest izango naiz. Kaixo, Urko Agirre naiz, Ikerkuntza Unitateko estatistikaria eta euskaraldean tinkontziko diot aho bizi izateari. Kaixo, Lide Gorostiola dut izena, traumatologiako fakultatiboa naiz Galdakako ospitalean. Eta 11 egunotan aho bizi izateko prest nago. Kaixo, Mari Jose Arkarate dut izena, aspalditik nabil, pediatra zereginean erakunde honetan eta euskaraldian belarri prest izango naiz. Ane Uranga dut izena, neumologoa, euskalduna eta 11 egun hauetan euskaraldian aho bizi izateko gogotsu nabil. Kaixo, Miren Morillas naiz, kardiologa. Euskaraldian belarria prest izango dut. Beraz, hitz egidazue euskeraz beldurri gabe. Aupa, Naikari Ortiz naiz, lan osasuneko erizaina eta 11 egun hauetan gogotik eutsiko diot aho bizi izateak. Nekane Jaio naiz, farmazialaria eta euskaltzalea eta azaroaren 23tik abenduaren 3ra euskeraz inoiz baino aho biziago izateko prest nago. Eskerne Bello dut izena, ginekologoa naiz eta euskaraldian aho bizi izango naiz. Aupa, Elena Moreno naiz, zeladorea, eta euskaraldian aho bizi izango naiz. Eta zu? Txitzak begiak eta bibelarriak zabaldu, nire hautsak bihotz barruan dudana esaten aldu. Euskaraldia bertan